Bai, beti, asentziu gunean beti emezia. Asentziu gunean bakarra? Asentziu gunean. Gero rifek saltzen egin du, ez. Domingatan aldi beten egun zan. Ze urrin joateko herrire baie denbora gitxera egon teuen emezia domingatan. Mesara nora toketan jatzen? Galdakora? Galdakora, gu beti galdakora. Parrokire? Parrokire, beti galdakoko parrokire saldako. Elizaldera gure amamata itite, ze zan egon galdakoko leiza. Da hartetati adaino joaten ziren bai egon, gure denporan gu beti parroki, gure etxen da parroki. Orduan, hemen agupakarri goten zan, egunean, asentzio egunean. Asentzio egunean. Eta gero rife saldute kargen duzen Imakulada eta San Isidro, gero Imakulada egunean begoten da, eta San Isidro egunean. Horrik irurek, urtero,